Ezingo genuke Txantrea auzoaren jaiotza ulertu Gerla Zibila eta honen osteko depresioa kontuan hartu gabe. Nahiz eta garaiko egoera guztiz lazgarria zen orokorrean, Landu inguruko jendea izan zen sufrimendu gehien pairatu zuena. Testuinguru honetan kokatu behar dugu Landatik hirietara suertatu zen emigrazio handia, nekazaritza exodoa deiturikoa. Honek, logikoki, etxebizitza falta garrantzitsua sortu zuen hirietan. Etxebizitza ministerioa neurri bereziak hartzera derrigortu. Neurri hauetako patroien bitartez eskaera arinduko luketen eremuak sortzen izan zen, baina honek jendartearen haserrea handitzea baino ez zuen lortu. Francisco Francoren eraikuntzako patronatu onuragarria izan zen horrelako plan bat aurrera atera zuena, lehenengo Magdalenako erdigunearen inguruan. Gobernadore zibilak zenbait konstruktorei proposatu zien 200 etxebizitza eraikitzea, Txantreako harresi inguruetako lursailetan. Francisco Francoren patronatua osatzean, lursaila udaletxeak dohain jarri behar zuela ezarri zen. Bien bitartean gerora etxe hauen biztanle izango zirenak euren 8 ordu edo gehiagoko lanaldiak amaitu ondoren, egunero 4 ordu lan egiteko konpromesua izan behar zuten, baita larunbat eta igandeetan ere. Ordutik aurrera, Txantrearen lehendabiziko fasea izanen zena eraikitzeko taldeak antolatu ziren, zeina etorkizuneko biztanleek eraiki zuten, bigarren fasea eta bosgarrenaren zati baten antzera. Berezitasunetako bat gerora nortasun ikur garrantzitsua izango zena, auzokoek 15-20ko taldeetan bildurik euren etxe propioak eraikitzea izan zen. Lantalde hauetan pertsona kualifikatuak egon behar ziren etxeak eraiki ahal izateko. Patronatuak etxebizitzen proiektua, gainbegiratze teknikoa eta eraikitzeko materiala ematen zuen eta jendeak laneskua eta eginkizun horietarako beharrezkoak zen material jartzen zuen. Behin etxebizitza multzoa amaiturik, parte hartzen zuten langileen artean zozketatzen zituzten. Lan baldintza gogorrak zituzten. Igeltseroek izan ezik, hauek lanaldi bakarra baitzuten, beste guztiek euren lanaldia amaitu ondoren ekiten zioten norberaren etxebizitza eraikitzeari. Lan horretan ordu asko ematen zituzten, asteburuak barne. 80ko hamarkadan, auzoko aktibitate kulturalak garrantzi handia hartu zuen, jai batzordea sortu baitzen. Euskarak ere bultzada handia jaso zuen ikastola eta gau eskola sortzearekin batera, eta hortaz mugimendu herrikoiak orokorrean indar handia bildu zuen. Azkenik, 80. hamarkadan, auzoan alemanezen zonaldea eraiki zen eta aspalditik eskatzen zen osasun-etxe berria izatea lortu zen. Baina dudarik gabe, hamarkada honetako protagonista hiriaren antolamendurako plan orokorra izan da, Hirubideko bialaren proiektua eta Ezkaba eta auzoko hegoaldean eraikiko diren 1000 etxebizitza baino gehiago barnebiltzen dituena. Bere jaiotzatik, Txantrean mugimendu sozial eta kultural handia egon da. Hamarnaka kolektibo eta auzokideen lanari esker ezagutzen dugu Txantrea gaur egun den bezalakoa. Txantrea eraikitzeko moduak markatu zuen bertako jendearen nortasuna. Hemengo askoren aiton-amonek lanaldia amaituta euren etxe propioak eraiki behar izana aurrekari bat izan zen ikusteko nola Txantrea bere kabuz joan behar izan den bere burua eraikitzen. Urte hauetan barrena administrazioak Txantrea eta hiriko beste auzoko batzuekiko izan duen ahanztura eta utzikeriak pentsatzeko modu bat osatu zuen. Ez baduzu borrokatzen, ez duzu lortuko. Jadanik hoditeriaren kanpaina ezagunaren garaitik, kalean egindako lan eta borrokaz lortu behar izan ditugu orain disfrutatzen ditugun gauzak. Eta protestek emaitzarik ematen ez zutenean, Txantrea gai izan da udaletxeari aurre hartu eta auzoaren eskaerei erantzuna emateko, martxan jarriz gerora administrazioak beretzat hartuko zituen proiektuak. Haurtzaindegiak, arrastoa, Andreize, eskola tailerra eta auzotik jaiotako beste hainbat esperientziak eragin du Txantrea eredu izatea estatu osoko auzoetan. Collaborate and listen. I sit back with my brand new invention. Something grabs a hold of me tightly, flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights and I'll glow to the extreme. I rock a mic like a vandal, light up a stage and wax a chump like a candle. Damn, caress a speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly when I play a dope melody. Anything less than the best is a felony. Love it or leave it. You better gain weight. You better hit bullseye. The kid don't play. If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my DJ revolves it. Fire in the disco. Fire in the Taco Bell. Fire in the disco. Fire in the gates of hell. Don't you want to know how we keep starting fire? It's my desire. It's my desire. It's my desire. Don't you want to know how we keep starting fires? It's my desire. It's my desire. It's my desire. Danger, danger. High voltage. When we touch, when we kiss. Danger, danger. High voltage. When we touch, when we kiss, when we touch. Danger, danger. High voltage. When we touch and when we kiss. Danger, danger. High voltage. When we touch, when we kiss, when we touch, when we kiss. Yo hasta hace 10 meses sí, ahora ya estoy independizada, pero me parece que voy a hacer que vuelva a casa de mis padres. Yo estuve viviendo fuera 3 años, pero he vuelto. Vuelta, ¿no? Son 2 años y medio que vivo en el barrio y acabé la universidad y vine aquí a vivir. Y vivo en la Chantrea con otra gentuza de la mía. ¿Dónde eres? De Roma, soy de Roma, soy de fuera. Nombre, no sé qué. Ni Mikel naiz, 22 urte dauzkat, eta orain ikasten nago. Gurasoekin bizi naiz eta ez dakit. Adina? 14, 15. Ikasketak? DBH 4 orain. Eta non bizi zara edo? Gurasoekin, Txantrean. Bai. Emakumea naiz. Hemen Iruñan jaio naiz, jaio nintzen, Txantrean, beraz bizitza osoa, zaramat Txantrean. Ikasketa mailatan orain doktoretza egiten ari naiz, beraz. Beraz oraindik ikasten nago eta bekaduna naiz Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Momentu honetan ez naiz, bueno, elkartekide, auzoan ez dakit auzoari buruz den, baina bueno, historialari elkarte bateko kide naiz, idazkaria. Alokairuan bizi naiz, bakarrik, Txantrean, eta kuadrillan buru. Pues, hola, soy Irañeta, bueno, vivo en la Rochapea, pero considero del barrio de la Chantrea, años y estoy en la UPV de Gasteiz, la carrera de Historia, en el segundo de mi situación actual, entre semana vivo aquí en Gasteiz y el fin de semana vivo con mis la hora actual es nula y bueno, me Me llamo Iván, tengo 19 años, vivo aquí en la Chantrea con mi madre, estudio grado superior de Administración. ¡No hay tregua! Voy al gimnasio a entrenar y luego pues tengo aquí el diablo, que suelo hacer, manualidades también, solemos hacer un poco. Manualidades, sí, de vez en cuando. A ver, ¿qué echáis en falta de ocio a nivel de barrio? De ocio, hombre, el ocio yo creo que tenemos nosotros al menos es el que nosotros nos hacemos. Es que usemos, por ejemplo, ocio que nos facilite, por ejemplo, el ayuntamiento, que nos facilite. O algo así, tenemos la bajera, hemos tenido que recurrir a la bajera, no había otros sitios. Antes de la bajera estábamos en la calle o estábamos en un bar o así. ¿Qué echáis en falta? O sea, ¿qué haríais más a gusto en el barrio? ¿Qué no hacéis? Pues no sé, pues... Alguna asociación de jóvenes... Reunirnos más entre todos y hacer actividades conjuntas. Gracias. ¿Cómo valoráis la oferta de ocio que hace el ayuntamiento? Nula. Yo no algo me entero sí, de nada algo de lo que hace. hace. A ver, nula. Si te enteras... Yo al menos de lo que me entero. Ah, te enteras si lees el periódico, si escuchas la radio, algo así, sí te enteras. Pero que tampoco hay mucha variedad, así para jóvenes, cosas que digas... Eso te iba a decir, solo son parguretas y conciertos de... Hay conciertos de vez en cuando, pero que son contados ya de barrio, Navarra. O sea, ah, en el barrio nada. En el barrio nada, vamos. No nos dejan ni tener fiestas, o sea, ¿qué nos van a dar? Vale, y la oferta de ocio que hace el barrio, o sea, la comisión de fiestas o los Vosotros sí, vosotros, hombre, porque si no hacéis algo. Si no, eso sí que nos no habría, enteramos más, las comidas, los conciertos. Vale. Eso lo hemos... Mi tiempo de ocio en casa. O sea, la mayoría del tiempo lo paso en el bar, mi tiempo de ocio en casa leyendo, viendo películas. ¿Qué echas en falta en el barrio a nivel de ocio? Pues Seguramente un gaztetxe, un sitio de agregación para la juventud, donde pasar el rato hablando, lo que sea. Bueno, hay los bares, pero poco se nota falta un espacio libre aquí. ¿Cómo valoras la oferta de ocio municipal? La oferta de ocio que propone el ayuntamiento y demás en el barrio. En el barrio yo la veo casi inexistente. Luego municipal, yo fuera de la Chantrea tampoco estoy muy seguro. Seguramente no será adecuada a lo que quiere la juventud. ¿Y cómo valoras la oferta de ocio popular o vecinal? Seguramente más amplia de la de municipal, también si le hace falta cositas, o sea, le falta un poco más de participación de los jóvenes en actividades. Ni, bueno, gure kuadrilla gehienetan gure bajeran elkartzen gara eta bertan ematen dugu denbora gehiena elkarrekin eta denbora librearekin hori kuadrillan bajeran egon eta pues, egunen batean edo futbol partidu bat jolastu edo piszinan zerbait egin, baina orokorrean horrela bajeran pasatzen ditugu egunak edo aisialdi egunak. Eta gero bai, ikusten dudala, pues, auzoan egiten direla nahiko ekintza, baita ere, pues, igual eskaintza gehiago egon zitekeela, baina ez dagoela jende asko parte hartzen duenik, orduan horregatik igual izango dela, pues, ez dagoela hainbeste eskaintza. Gero eskaintzen diren gauzekin ere igual parte hartze gutxi dago, eta orduan, pues, hori izan daiteke motibo bat edo eta beraien artean ni ohartzen naiz ez duela asko parte hartzen gehiago. Eta gero, pues, elkarteak, hemen Txantreako elkarteak eta bai egiten dituztela, pues, eskaintza kulturalak edo ikastaroak edo orduan, Ba, dena bezala familiak gara, txikiak, bueno, txikiak edo gazteagoak ginenean, ba, bai ibiltzen ginela Txantrean gehiago, baina orain duela 2 urte badaukagu bajera bat, eta ez gara inoiz Txantreatik egoten, baizik eta Akelarre kultur elkartean. Eta hori, uste dut udalak ez dituela ekintza asko egiten gure auzoan, eta hori, egiten diren ekintza gehienak, ba, direla, ba, kolektiboak edo mugitzen direlako, eta hori, barnean guk ez dugu askotan parte hartzen. Ere, ez dakit. ¿Qué haces pasas? ¿Qué echas en falta en tu ocio? Pues bueno, la verdad es que tengo que decir que la mayor parte que realizo lo realizo, digamos, lo paso en Gasteiz, porque estoy estudiando y ya prácticamente solo le dedico a la Txantrea los fines de semana. Pues bueno, en la Txantrea ahora, pues, cuando vuelvo los fines de semana, pues estoy en el bar, o si no, a veces solemos ir a ver a algunos de la cuadrilla a la piscina, que Juan es. Luego, pues algunas noches también, a la noche solemos hacer cénicas en la peña, Armonía. Y bueno, alguna vez pues solemos ir de potes a algún bar, como, pues no sé, somos igual a echar algo, pero ya te digo que la mayor parte, porque en Iruña solo estoy el fin de semana. La oferta de ocio popular en la oferta municipal. Pues bueno, la verdad que la oferta de parte del barrio, pues sí que tenemos grupos como el Zutari Taldea y por ejemplo la Rico también, los diferentes tipos de conciertos y bueno, y alguna vez pues se hacen ekitaldiz y así. Y para no engañarnos, la verdad es que no participo en muchos de ellos, que cuando participo son en jaias, entonces tampoco puedo hablar mucho del tema, no soy muy entendido. Aquí un poco de crítica porque lo que me has preguntado de principal lo que se haga por parte del ocio, yo diría que por parte del ayuntamiento, y menos mal que está gente como la gente impulsan así ekintzas pa'l barrio, porque ya vemos que el ayuntamiento mucho caso no es que se nos haga, la verdad. Nik uste dut egiten ari diren murrizketa guztiekin ez dela ezer lortuko, eta uste dut hoberena dela gastu publikoa handitzea. Mala, porque se ha dado por una mala gestión del gobierno, de los bancos, sindicatos y todo. Lo pagamos nosotros, como siempre. La nueva reforma igual, al único que beneficia es el empresario. Los trabajadores seguimos perdiendo. Que hay que hacer muchas cosas. Es que no sé ni qué se podría hacer. Buah, es que hay que cambiar muchas cosas y desde... Quitar el sistema financiero, por ejemplo. Sí, no sé, primero que cada uno a la cuando gente. Cobre, saca todo el dinero. Día uno, ¡pam! Todas las personas sacan todo el dinero. Así los bancos no pueden jugar con nuestro dinero. Sí. Eso estaría bien. Si todo el mundo... Si hiciese todo el mundo... Pensaríamos todos, ¿sabes? Nos O sea, un toque se daría. Nola uste duzu hobetuko genukeela lan egoera? Ba, egunerokotasunean ikusten dituzun eskubide urraketak azaleratuz eta horiek aldatzeko aldarrikatuz. Creo que esta crisis es muy, muy dura y viene precedida por unos políticos que llevan mucho tiempo en el poder de este país, que, bueno, de este país y de toda Europa, por ejemplo, que han hecho muy malas gestiones y que dependemos de inversores y de cosas entonces hasta que no haya los ajustes que está habiendo y vaya la gente, haya gente que incluso no pueda vivir como creemos que se debe vivir en un país del primer mundo en el que vivimos, hasta que sucedan cosas tremendas yo creo que no va a cambiar, entonces eso tenemos que estar pues luchando a conseguir lo que se pueda y... Tampoco dejándonos dar por culo. Sí, pero bueno, va a llegar un momento en el que... Al día de hoy bastante dramática, o sea, si digamos también en consideración que se ha subido la edad para jubilarse y hay un montón de gente que está sin trabajo, así que, o sea, si la gente tiene que trabajar hasta los 70 años y hay gente de 20 que no tiene trabajo, no veo ninguna oferta laboral que hay a día de hoy. ¿Qué deberíamos hacer los jóvenes? ¿Qué deberíamos hacer los jóvenes? Aparte de tocar los cojones, pero intentar de crear una forma de sistema alternativa a lo que hay, porque no intentar sobrevivir, intentar de buscarse empleo de forma alternativa al gobierno, porque sí. Bai, gaur egungo lan egoera niretzat oso txarra da. Oso txarra ez bakarrik, nola, galdera bat inkestak egiten ari ginenean, lan galdera bat zen ea lan merkatua egokitzen zen jende askok duen formazioari egokitzen zitzaion, eta nik uste dut, bai, nire kasuan ez dakit beteko den, baina ez dut langabeziaren arazoarengatik, gaur egun langabeziaren tasa geroz eta areagotzen ari da, gora egiten du etengabe, eta hori ja arazo kroniko eta endemikoa da, baina bai lanaren esparruan eta lanaren munduan, lan baldintzei dagokionean, langileen eskubide edo babesari dagokionean, okerragotzen ari dira, etengabe gainera, eta baita ere lan harremanen markoan, enpresari eta langileen harremana arautzeko markoa, uste dut geroz eta langilegoaren kontrakoagoa da, eta bai lan merkatuari dagokionean. Galdera bat inkestak egiten ari ginenean, lan galdera bat zen ea lan merkatua egokitzen zen jende askok duen formazioari egokitzen zitzaion, eta nik uste dut, bai, nire kasuan ez dakit beteko den, baina ez dut uste. Eta orduan uste dut lan merkatua zurruna dela eta ia edo ez dakit nola azaldu, baina nik uste dut oso txarra da, ez bakarrik oso txarra dela, bada txarra langabeziaren arazoarengatik, bada txarra lan baldintzengatik, bada txarra lan merkatuarengatik eta Actual, ¿por qué ha llegado a estar? ¿Cómo la valoro? Pues bueno, la verdad que mis propias carnes la he vivido, bueno, quiero decir, en mi familia, dado que mi aita está, pues bueno, está trabajando, pero dado que va a haber un en Nafarroa, pues quizá también vaya al paro y pues la verdad es que se vive de una manera dura, hablando de que hay millones de parados, también en Nafarroa o en Euskal Herria estamos viendo que también hay parados, pues se nota, y también en que se nota en que, bueno, cada vez, lo que dije otras veces, lo que he dicho, los contratos basura están volviendo, se están haciendo cada vez los jóvenes vamos a tener más difícil el trabajar en nuestra tierra y nos vamos a tener que ir al extranjero y entonces, pues bueno, ¿de dónde viene creado? Bueno, esto viene creado pues desde ya años atrás, desde que empezó la crisis, ¿no? Digamos, desde los 2007, la especulación, la burbuja inmobiliaria, un montón. ¿Cómo crees que mejoraría la situación? Pues la verdad que es un tema complejo, pero yo creo que el trabajador ha luchado durante una estancia de 8 horas en el trabajo y creo que estamos volviendo a métodos del siglo XIX donde se explota o se paga por debajo del mínimo al trabajador, viendo la situación, y creo que eso deberíamos de abolirlo. Creo que los llamados los socialistas y ahora con el PP, que sobre todo van a impulsar más, los llamamos, pues, por ejemplo, los despidos baratos, digamos, de tenerlos en cuenta y quitarlos de una vez, porque a esos trabajadores de echar así porque sí, y todo ese esfuerzo que han dejado en esa empresa debería más dinero. Y dicho eso también, una manera de crear empleo yo creo que sería donde los trabajadores tienen sus horas y se les dice de meter más horas, yo creo que eso se les debería ese derecho que se les dice de meter más horas, por ejemplo, ofrecer a otro tipo de gente y así crear empleo. ¿Cómo crearíamos empleo también? Sé que va a quedar un poco mal, pero yo creo que vemos menos gente en las gasolineras echando, pues por ejemplo ahí veríamos. O por otra parte, sé que queda un poco anticológico, pero yo no reciclaría y en las góngolas de reciclaje yo pondría más gente, pondría gente trabajando ahí separando la basura acumulada. Bai, ni uste dut zerbait aldatzen ahal dugula. Adibidez, guztiok etxebizitza bat erosteari uko egiten badiogu. Nik uste dut aldatu dezakegula eta aldatu beharko genukela, ze azken finean etorkizunean gure egokituko zaigun afera bat baita. Bai. Etxebizitzari dagokionez, bezala egoera txarra dela argi dagoela. Egoera txarra da, nik uste dut bai, buruan dugulako egoera txarra da etxe bat erosteko, eta egoera txarra da etxe bat erostea ez diren beste aukerak sustatzen ez direlako. Eta nik uste dut beste aukera horiek sustatzeko posibilitatea dagoela. Adibidez, alokairuaren kasuan, posiblea da eta egin beharko litzateke alokairu soziala gehiago sustatzea. Edo alokairuaren baldintzak hobetzea. Edo bestelako formulak, adibidez, pues, kooperatiben bitartez. Etxebizitzeko kooperatibak egon dira, baina benetako kooperatibak izatea, halako ereduak existitzen dira, eta halako ereduei, pues, kasu egin, halako ereduak martxan jartzea, osea, martxan jarri, baina ez bakarrik igual, adibidez, gazteok egin eredu horiek martxan jarri, bai, baina eredu horiek martxan jartzeko ere behar da apoio bat. Bueno, edo apoio bat ez baldin bada, trabarik ez izatea halako gauzak martxan jartzea. Orduan, komplikatua da, porque tampoco depende solo, osea, ez da bakarrik gazteek egin behar dugun ezer, eta ez da bakarrik instituzioen partetik bultzatu behar den ezer. Nik uste dut jabetza, incluso alokairua ez diren formulak badaudela. Formula horiek ereduak hartu behar dira, ereduak bilatu eta eredu horiek sustatu. Bai gu, baina bai eredu horiek, osea, eredu horiek sustatu behar direla, eta bai benetan sustatu, esan, pues, jabetzaren arazoa, arazo bat da. Orain jendeak ezin du etxe bat erosi, bale, pues egin dezagun beste gauza bat. Claro, gauza da, ez dela interesatzen. Ezingo ez da, erosi, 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 etxe bat erosi, erosi, etxe bat erosi. Bueno, nik ezagutu, pues, beste irakurtzeagatik eta irakurri dudalako, baina beste ereduak badaudela, egon badaude, eta pues, eredu horiek martxan jarri. Ba, erraza dirudi, parece que lo digo superfácil. Ez da bat ere erraza, baina behintzat errazagoa litzateke, baldin eta eredu horiek martxan jartzeko erraztasunak emango balira, eta trabak jarriko balira. ¿Crees que la juventud del barrio podemos cambiar la situación de la vivienda? ¿Cómo? El tema de lo de la vivienda también es un poco complejo, pero yo creo que Iruñerria y las ciudades así grandes o bueno, creo que hay muchísimos pisos que, o sea, que ahora mismo no tienen ningún tipo de uso y yo creo que los jóvenes del barrio o para los jóvenes de todo Iruñerria se podrían independizar y salir de casa es inviable para ellos por el tema que tenemos de paro, que tenemos es prácticamente imposible. El gobierno o el ayuntamiento de Iruña debería de coger esos pisos y ofrecérselos en plan gratis o que pagaran una cuota mínima por vivir ahí, más adecuada. O si no, también otra vía de escape sería el volver a los alquileres, que entre los jóvenes a compartir, cada vez yo creo que se va a dar más a compartir pisos. La ocupación de las viviendas, de casas abandonadas que hay bastantes, y ahí intentar de crear una forma de contrapoder al sistema odierno de viviendas que hay por ahí. Pues sí, se cambiaría eso, el poder que tienen los bancos sobre todo ahora mismo, ¿sabes? Hombre, el precio, lo que no puedes estar es toda tu vida trabajando para una casa. Yo creo que deberíamos de trabajar para disfrutar un poco, no para pagar una casa toda tu vida. Vale. ¿Y cómo veis que se podría cambiar la situación? Pues eso, habría que empezar, ¿sabes? Desde muy esto, no dando tanto poder a los bancos, ¿sabes? Ahora toda la gente que le están echando sus casas, que no tienen a dónde ir, ¿por qué? Joder, ¿sabes? Ya bastante tiene el aseo de casa, no tienen que seguir pagando hipotecas, todo eso. Toda la gente que está en la calle, más viviendas que están desocupadas. ¿Por qué? ¿Sabes? No es lógico eso. Derecho a una vivienda, ¿sabes? Es uno de los derechos fundamentales. ¿Por qué tiene que haber todo eso? Ba, yo me he ido. Lan mundua bezala da, azkenean guztia dago elkarrekin konektatua eta da zerbait, ez dakit. Kapitalismoa azkenean, ez? Egongo dira milaka eta milaka etxebizitza hutsik, baina hori bankuarenak direnez edo ezin dutelako nolabait erregalatu, oparitu, ez? Ezin dute, zuri oparitzen dizut etxe bat, baina uste dut gobernuak egin beharko luketela zerbait hori horrela izateko, ze azkenean etxebizitzak baldin badaude, baina hutsik, ezin du. Zergatik ez dira behar etxebizitza gehiago, azkenean behar dira daudenak igual eta hobe banatu, baina hori badago ere nola egon zen, gun hori ez, jendeak igual inbertitu bazuen lehen, orain ezin du diru hori galdu, ez, edo hori uste da, ez. Eta alternatiba, pues, edo alkilatu, eta azkenean dela pagatu zerbaitengatik ez duzula etekinik aterako edo zerbait zurea ez dena izateko. Eta azkenean, egun batean esaten dizute botatzen zaituztela eta la puta calle. Eta gero edo alternatiba gehiagorik ez, eske horrela legalak direnak, no sé, bestela okupatu dezakezu edifizio bat, baina azkenean botako zaituzte eta ez dakit, ez da. Alternatiba bakarra da, udalak jartzen duena ez, VPO edo hauek eta alkilerrezko ere etxebizitzak ere badaude merkeagoak, baina hori azkenean, Eta daukagun aukera bat edo etxea konpartitu ere, jende askorekin, bueno, edo sartzen den jende gehienarekin. Azkenean hori edo alkilatu edo ezin duzu etxebizitza bat erosi, ezin duzulako lehenengo lan bat aurkitu, gero ezin duzulako ordaindu eta azkenean ez zaude obligatua etxetik joan nahi baldin bazara, edo zerbait alkilatzera eta egotea bost edo sei lagun, edo ezin duzu zure neskalagunarekin adibidez etxe bat erosi. Azkenean etxebizitza dago oso lotuta lanarekin, ez? Lana baldin baduzu, izango duzu aukera gehiago eta bestela gurasoekin bizi beharko dugu gure bizitza. Ze azkenean beti bakarrik erlazionatzen zara zure kuadrillakoekin, eta igual beti denek ezagutzen duzu norbaitekin edo zerbaitengatik erlazio duzun batekin. Eta gero gertatzen diren askotan dira aurreiritziak. Ez ezagutzen ez duzun beste norbaitekin, beste norbaitetaz hitz egiten duzula, eta benetan irekia ez zarelako. Pues bueno, podríamos tener algún local donde juntarnos todos los jóvenes y luego aparte, así como tenemos el Aquelarre, pues igual algún otro bar de marcha donde poder salir un día normal sin tener que subirnos a lo viejo, ¿no? Para crear un poco también ambiente. Ni uste dut Txantreako gazteria asko mugitzen dela eta gauza asko egiten dituela auzoa hobetzeko. Nik uste dut orokorrean Txantrean giro oso ona daukagula eta gainera uste dut gero eta hobeagoa. Bai, nik uste dut argi dagoela parte hartzea garrantzitsua dela, parte hartzea beharrezkoa dela. Zergatik, guztiarengatik. Gauzak mugitu behar badira, jendea harremanatu beharko bagara, ez dakit. Pentsatzen badugu, ez dakit nola azaldu, baina guztiarengatik da garrantzitsua parte hartzea, eta ahalik eta esparru gehienetan. Ahalik eta esparru gehienetan parte hartzea suposatzen du bizitza, gizartea ez kolektiboagoa egitea, baina bai bertan zerbaitetan ari garela sentitzea, nik ez dut kontzebitzen, egon besterik gabe, ez hori egin gabe. Ez dakit, eske niretzat oinarrizko gauza bat da, eta eske zergatik parte hartu behar dugun, ez genuke ez da planteatu behar. Ez litzateke ez da galdera bat izan beharko. Zergatik? Sí. Ez dakit, Ez dakit, eske gauza hori da, ez genuke ez da zergatik galdetu behar, ez genuke ez da planteatu behar, edo gure buruari galdetu. Parte hartu beharko dugu, bai, ez da galdetu behar. Eta orduan, gaur egungo esparruak parte, ze esparru mota? Bai, esan daitezke esparru mota Fisikoak eta ez fisikoak, eta ez fisikoak. Osea, gazte asanblada, asamblea de cuadrillas, auzotegi, edo dena delakoak. Vale. Nik uste dut, esparru horiek Gazte mailan, eh? Nik uste dut esparru horiek parte hartzea sustatzen dutela. Arazoa zein da, nola bildu geroz eta jende gehiago esparru horiek. Eta lehen esan dugun bezala, osea, nik uste dut esparru horiek existitzen direla. Uste dut, auzotegia adibidez, uste dut oso esparru, osea, irekia da, parte hartzailea da, oso proiektu polita, eta nik uste dut inorri ez zaiola behar, osea, ez zaiola ukatuko bertan parte hartzea. Gazte asanblada berdin, osea, kuadrilla asanblada bat dago. Nik uste dut esparruetan ez dagoela arazoa, igual esparru fisikoei dagokienean bai, ze fisikoki ze esparru existitzen da. Auzotegi eta gutxi gehiago, orduan igual zentzu fisikoan bai. Baina esparruak lehen esan bezala egon badaude, eta nik uste dut irekiak direla eta barnetik, esparru horietatik bai nahi dela parte hartze bat sustatu. Arazoa da nola helarazi nahi hori jendearengana. Nola hurbildu jendea bertara. Nola hobetu zentzu horretan, nik uste dut alde batetik informazioa dela, gehiago informatu dezakegu bai, baina nola, igual modua. Igual informatzeko moduak aldatu behar dira, baina nola zentzutan nik ez dakit. Nik ez dakit, porque nik uste dut gaur egun, nahiz eta informazioaren gizartean bizi eta komunikabideen eta komunikazioaren gizartean bizi, nik uste dut oso zaila dela jendearengana benetan heltzea. Aurrekoan komentatzen genuen eta uste dut inkestena eta proiektu honen eta proiektu hau oso zentzu oso positiboa izan dela, inkesten adibidez ahalbidetu delako harreman pertsonala. Eta harreman pertsonala, hori komentatzen genuen aurreko egunean, harreman pertsonalak asko egiten du. Ia-ia den, niretzat ia-ia dena da. Harreman pertsonala zuzenean komentatzen duzu jendeari, ba, begira, hau ari gara egiten, ez dakit, eta jendearen erantzuna guri tokatu zitzaigunean behintzat, osea, izan zen jende askoren partetik oso positiboa ah, ba, ze interesgarria, ah, ba, bai, nik uste dut auzoan gauza asko daudela, eta bai, gustatuko litzaidake gehiago parte hartzea, baina orduan, ba, kontaktu pertsonal hori nik uste dut bide bat dela, orain, nola bideratu kontaktu pertsonal hori, zer egin, zer hori asko zailagoa da, eta igual hausnarketa sakonago bat beharko luke. Baina igual jendearengana hurbiltzeko moduak eta jendea informatzeko moduak berritu. Orain, nola? No sé, parece que tengo las soluciones, baina ez, zaila da, baina nik uste dut, osea, hori dela, jendearengana helarazi, ze egon badago eta gainera ekimen eta esparru polita. Eta jendeari irekiak eta pena bat da, bai. Pues, ez dakit, igual... Osea, ze arlotan, ese rollo. Osea, etxebizitza edo langabezia edo ez dakit. Adibidez, asko zentratzen gara aisialdian, ez? Igual ez da bakarrik hori egin behar, edo... Ez, aisialdian bakarrik ez. Bai, aisialdi eredu berria gara eta hori oso interesgarria da. Baina, bueno, nik uste dut egun ere, ba, bizi garen egoerarekin eta gauzak dauden moduarekin, igual errazagoa da kezka gehiago sortzen duelako lan egoera, etxebizitza, ikasketak edo incluso hezkuntza eta zerbitzu publikoak orain. Osea, igual helarazteko modua edo arloak nola azaltzen dudan. Igual indarra jarri orain bizi garen momentuarengatik gehien kezka gehien sortzen duten arlotan. Hori esan nahi nuen. Osea, igual orain langabezia asko dagoenez eta egoera oso txarra denez eta etxebizitza igual hipotekak ezin dira ordaindu eta denez, igual jendea errazagoa da sentsibilizatzea mugimendura edo aldarrikapenera zuzenean ukitzen duten arloak jorratzen badituzu. Ez besteak garrantzitsuak ez direlako, baina igual nolabait ahaztearren, igual kezka horiek, berriz ere, topikoa da. Langabezia, etxebizitza, baina igual momentu honetan dira gizartean eta jende gaztean gehien sentitzen diren arazoak. Igual hortik hastea izango litzateke abiapuntu bat, beti ere abiapuntu bezala kontziditzen badugu. Zer asko dago egiteko, baina bueno, horretatik hasi, ze arazorik geroz eta larriagotzen ari da eta geroz eta jende gehiago jotzen ari du, ukitzen ari du. Orduan, igual, bueno, eta ez bakarrik hori, hezkuntzan orain, zerbitzu publikoen egoeran orain, osea, hori guzti hori afektatzen gaitu. Orduan, igual, los temas candentes de ahora izan daitezke pizgarri bat gero ere beste eremuetara zabaltzeko, beti ikuspuntu hori ez dela garbi geratzen. Hau da, jorratu behar ditugu etxebizitza, langabezia eta adibidez ez dakit zer gehiago. Eta horretara mugatu eta hori jorratu dugunean ya está. Ez, beti ikuspuntu zabalago bat, edo globalago bat egin. Pues para empezar, yo creo que todos deberíamos de abrir los horizontes, en plan, tema pensamiento de ideologías y políticos. Porque el tema de que yo igual no piense como vosotros o como otras personas y que vosotros no penséis como pienso yo, no tiene que ver para que haya rivalidades y esas tipo de disputas que siempre ha habido, por decirlo de alguna manera. Es importante participar, ¿por qué? Pues bueno, la verdad, importantísimo y crucial el que se dé parte. Si no, al final, pues como he repetido antes, estaría muy abandonado. El ayuntamiento no hay ningún tipo de movimiento que hacen son pues eracundes del barrio. Entonces aquí también voy a hacerme autocrítica porque yo no es que sea un chaval activo, sí que me gustaría un poco cambiar este ikuspuntu y empezar a participar un poco más. Porque bueno, veo que gente como eso, lo que he dicho antes, la Jaiba Chor, la Peña mismo también, Armonía, pues se mueve mucho por el barrio. ¿Qué es lo que menos te gusta de la juventud de la Txantrea? Bueno, pues aquí decir que toda la juventud de la Txantrea es un grupo homogéneo, entonces es un grupo heterogéneo, que yo lo veo en diferentes cuadrillas, pero para destacar lo malo veo que algunas cuadrillas son muy pasivas, no sé, muy asentadas, creo que igual puede ser, quiero decir, asentadas como aquí, sentados, y bueno, tampoco no, por la influencia de las drogas, pero no lo sé. Y luego también otro sector que yo lo veo así, o sea, junto a Jaiba Chorde, pues los que organizan las fiestas y tal, y ese sector va de que es muy abierto, pero a la vez veo que es una cúpula muy cerrada, que todas las sean igual de, o sea, otras opiniones ajenas igual no sean las suyas, y al final yo pienso que se llevarían a cabo las ekintzas que han propuesto. ¿Mejorar la juventud de la Txantrea? La verdad que lo que he dicho antes, creo que hay un grupo de chavales que me parece porque hacen una labor estupenda, porque muy pocos, y también emplean el tiempo en ello, y eso es de aplaudirles, vamos, Pero también debo hacer crítica de que yo creo que con la época de los 80 la juventud de la Txantrea ha pasado a ser más pasiva. No sé si será pues por influencia social, la represión del Estado, las drogas que también los hace la pasiva, pero yo creo que era bastante más activa la época de nuestros aitas, bueno, mi aita es de la Txantrea toda la vida, y yo creo que eran más activos que ahora, es lo que creo. Yo creo que ahora lo que debemos de impulsar los jóvenes de la Txantrea, pues seamos más activos y más participativos en las ekintzas. De la Txantrea? Pues el sector este que junto a la Jaiba Chorde, que haya unas fiestas populares para los del barrio, pero también para los que no son de que estemos muy a gusto y tal. Y también no solo tallas, sino también cosas como Inauteris o Olentzero, que al final son ellos los que se mueven y son ellos y que disfrutemos la gente del barrio. Y luego, bueno, las otras cuadrillas, pues bueno, pues hay de todo. O sea, en general, bueno, nos vemos como, yo pienso que somos gente tampoco mucha malicia por ahí, aunque alguno que otro insulto habrá, pero bueno. Zer aldatuko zenuke? Ba, nik aldatuko nituzke edukiak, ze ez daude batere pentsatuta zure garapen pertsonalerako. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna? Ba, nahiz eta gutxi garen, ez, ba, gure artean badagoela gauzak aldatzeko gogo eta grina asko. Gazteen arloan zer da gutxien gustatzen zaizuna? Ba, hasteko aniztasunik ez dagoela eta azkenean beti berdinok egiten dugula dena. La gente creo que aparte de las actividades que se hacen en el barrio, los jóvenes tendrían que estar igual también más atentos a la oferta que hay hoy al día, porque hay, aparte de las bajeras y estas cosas, la gente está bastante aislada, aparte de la gente de los colectivos y estas cosas, pero la gente está bastante alienada a su mundito. Vale. ¿Crees que los espacios que hay en el barrio fomentan la participación? Sí, colectivos y esto sí, fomentan, pero como he dicho antes, falta un poco la respuesta de los jóvenes. ¿En qué temas crees que deberíamos invertir las fuerzas de la juventud? ¿Por qué deberíamos pelear? O... Debemos pelear porque hemos visto al día de hoy con, llamamos la crisis, sí, pero hemos visto que este sistema no funciona y no va a seguir así por mucho tiempo. Entonces lo que hay que hacer es crear una forma de contrainformación que hay aquí en el barrio, pero sería fomentarla. Contrainformación contra poder, por la vivienda, por los espacios libres y autogestionados, y intentar de crear una forma, como decía antes, alternativa a esta, si queremos sobrevivir un futuro. Gure parte hartzea argi da beharrezkoa dela, zerbait mugitzea nahi bada, osea, mugimendu bat egotea nahi bada. Eta espazioak bai daudela, pues, espazio berde asko edo polideportibo asko, piszina bezala edo, Ezkaba plazan eta Espazioak parte hartze espazioak, eh? Osea, no Ah, en plan espacios de ocio, Ah, osea, vale, parte hartze espazioak. Bai, osea, ezin zu adibidez Txantreako gazte bat baldin bazara eta ez zara inoiz sartuta horrelako mundu batean, ez daukazu leku bat joateko. Ni nahi dut parte hartu ekintzetan, ni nahi dut, bai ezagutzen duzula hor sartuta dagoen jendea eta hitz egin dezakezu berarekin, baina ez dago zerbait fisiko edo joateko ara, eta zure izena emateko eta ez dakit. Nik uste dut mugitzea beharrezkoa dela, bai, eta mugitzen den jendea, badaukala mugitzen aurkitzen dituela lekuak ez elkartzeko eta gauza egiteko eta elkartzeko bakarrik ez hori gero aurrera eramateko lekuak, ba, igual ez daude beste gauzak antolatzeko, bai, besterako. Eta adibidez, espazio ez fisikoak sustatzen ditu parte hartzea, adibidez, gazte asanblada edo kuadrillen asanblada edo jai batzordea edo nolabait. Bai dagoela gonbidapen asko, adibidez, orain Txantreako jaien kontua dela eta, pues, bai dagoela, eskaintza asko beraien partetik, laguntza eskatzeko eta gure parte hartzea eskatzeko. Eta horrela, ideiak emateko eta hori bai dago, osea, ona ondo dago, baina gero ja, ez dakit, adibidez Txantreako gaur egin dugun horretan, bilera horretan, pues, bai, agertzen dira ideiak eta gero ja, denean momentua konpromiso hartzeko nik organizatzen naiz eta edo nik beti dira berdinek hartzen dutena iniziatiba eta nahi duenak parte hartu ahal du, gazte asanbladak eta edozein kolektiboak, ematen ditu, oso irekia daude jende gehiago jasotzeko eta denon artean, proiektu gehiago ateratzeko. Gainera hori geroz eta jende gehiago, idei hobeagoak eta landuagoak ager daitezke. Orduan, Eta adibidez, aisialdiaz aparte, zertan egin beharko genuke lan sakon?. Sakonagoa edo... Igual hori jendea kontzientziatzea, ez? Ba, badaudela kolektiboak eta kolektibo horiek irekiak daudela eta jendea parte hartzeko, ze badaude, baino azkenean ez da dira ia gutxiago joaten, ez da joaten asko. Ba, hori lantzea gehiago, ba, ekarpen hori azaltzea eta jendeari esatea ba, hauek daudela eta nahi baduzu, gehiago hacer más hincapié en eso, en atraer a gente a esos sitios para que entre todos se puedan hacer más cosas. Nos golpea.